Hemen. Raznolako liburu atera duten, oso ilustrazio argazki honekin da adibide praktiko ugariekin. Kontua da, Ukabilak Zornotzat elkarteak, Zornotzako elkarte honek, Herri Kirol Fundazioaren laguntzarekin, pixkanaka emakumentzako defentsa pertsonaleko ikastaroak antolatu zituzten, eta ikusita, benetan errealitatea oso gordina dela, emakumenganako tratu txarra hauek direla eta... Eta erasoak, eta bai. Ikusten interesa bazutela, emakumeek nahi zutela, zeozer ikasi, momentu joetan, alduzuna egiteko, ez da? Erasotzaileren aurrean. Bai, neurri hau nizar daitezke tratu txarren gainean, eta hau izan daiteke bat, ez da? Hori da. Eta liburua azken batean, laguntzaskorekin ata dute, foru aldundiaren laguntzarekin, eta liburu oso praktikoa da, 3 ataletan bana dezakegu, gutxi gora bera, lehenengoan erakusten dena da nola defenditu. Defentsa nola egin behar duzun, jokazten bazaizu, erasotzailea. Bigarrengoan zuk zeuk, kolpeak nola eta non eman erakusten da. Eta hirugarrenik, gutxien usten dugun gauzarekin, elementuarekin, ondo erasotu eta ondo babese... Berda, momentu horretan ez duzu jauzire eskura eta zure eguneroko bizitzan eramaten dituzun zeozerrekin, ez da? Hori da, eta piloa daude eta... Poltsarekin, edo... Poltsarekin, karpetarekin, hori gero ikusko dugu. Baina ikusezagun orain benetan, Zornotzako Larrea kiroldegian nola ematen dituzten ikastaro bai. Batza bokondoak, zutu batekin, bokondo. Bale? Beti landu da gai hau gertatu ostean. Gerteu erasoa eta gero pentsatzea eraso psikologikoak sortzen diez eta egu pesango dugu. Momentuan ez da trateu, ez da landu gai hau, momentuan. Momentu horretan, zuzau zegor horretan, eta zer egin aldozun. Horrean esan egin behar dugu, olako gida liburu bat horretaz. Eta gainera galditu gainuen, ikastor egin ostean, egon ginen eure neskak azberbetan eta zera, eure galdetzen, olakoa zen zer petxatzen eben horretaz ikastaroaz. Eta horrek esaten eben, ostea, balegarre dira, neu ondianaz, eta batxu txika eta jotzen eta ostea, esaten eben, olako teknikak, eokeinuak, balegarrea dira. Erabialdot, nik ez daki jotzen, baina egiten badot hor golpe bat sudurrean normala, eta atxera doa. Golpea, sudurrera. Bigarren. Holan, hirugarren, sudurrera. Eta pentsatzen dugu gainera, emakumeek barneratu behar dabiela gai direla. Aurrera egiteko olako gora batean. Zu ikusten baduzu zauz kajero batean. Eta erasotzaile diruaren bila badoa askotan eta gehienetan neuk esaten duena da emoteo dirua. Esaten dozu dirua bada, hori neurtu behar dozu. Bakarri dirua bada, ematen dozu dirua eta askotan batez ere izto bat badauka, esan dozu, ostia. Eta korrika egin albadozu, egin korrika. Gauz ez da zeu erasotzea eurei. Batzuk esan da, zauzia ez ustatzen violentzia. Ez da erasotzea, da autodefentsa. Horda esaten dozu, zeu, behin ja, bestea, kontrolatuta egon ezkero, zeuk zer egin behar dozu beti, alde. Cesar eta Ainoak orain adibide praktiko batzuk erakutsiko dizkigute. Cesar, ze egin duzu lehenengo? Kutsillo baten kontra nola defendatu eta alde egin. Gauza oso simplea da. Egintzazu eta segi esplikatzen bitarte. Lehenengo, parriko diot kutsilloa hemen, lehenengo. Egingo duena da, bere eskuarekin neurea kolpeatu. Alde berean, desplazamiento bat egiten du. Bigarren, golpe bi, ematen dizkit, arpeien, eta hirugarren, alde egiten du. Beste goera bat, zure izena? Kristina. Kristina mobiloidea eta karpetoidearekin dago, eta gauza hauek ere balio dezakete defentsarako, ezta? Claro, ni enoa mobilak entzera, eta berak defendatuko dago. Venga. Ni naiz erasotzailea kasu honetan, zuk segingo zenidake lehenengo momentuan. Lehenengo eta behin? Bai. Nik korrika. Baina ezin duzu korrikarik egin. Horbatzen horma badago. Bale, lehenengo kolpea, sudurrera. Nola? Bai, sudurrera. Sudurrera. Eta jakineko den bezala beste lekua oso eraginkorra dena zein da? Azpiko lekue. Nola egingo zenuko oraintxe? Hola. Bueno,
Hau ere suabe badazpada. Bai, sobe balzaban bai. Ze hori be egiten da, Bai, hori gu badakigu zer egiten du. Bai, ez da. Ez dakit, normalian kaletik zoazenean gabetan eta ikustu zu norbaitek atzetidoan eta azkenean urduri ipintzen izanera, nik uste dut alako ikastaroekaz, apurtzu bet, tentsioan zauzela, baina badakizu zelan erreakzionatuko dozun. Horrek ez dago esan gura, batzetik datorren pertsona zeo egingo dutxun edo ez, baina beti zauztente.